etorri gamer ontxira. Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Bueno, hemen gare berriz, Gamerauntziaren laugarren denboraldiko 36. atalian, danera 95 ehuneko hori gerturatzen dabil, baina landerrek askotan esaten dazkun bezala, ez gai iritsiko denborada hontan, eta aurreko denboradan hasierarako lagako dugu. Bueno, dakizuen bezala astero, Gamerauntziaren Twitch kanalian egoten ga, 5:00 aurrera astelenetan, eta gero, naiz irratian FM-ean, entzun gaitzakezue, igande atzaldetan 8:00 aurrera. Baita Bergarako txapa irratian ostegunetan 8:00 baita, eta bukatzeko, betiko plataformetan eukiko duzue gure podcasta entzun gai, bai, e-books, Peertube, YouTube, Spotify eta bestelakotan. Gamerauntzia komunitatearen berri izateko, beti esaten dugun bezala, gamerauntzia.eus webgunea daukazue, bertan dago euskerazko bideojokuen zerrenda eta albisteak, eta bueno, daukogun guztia bertan dago. Baina, edo zer iruzkin edo komentario edo gertutik zerbait galdetzeko edo parte hartzeko komunitatean, Gamerauntsia bilatzen baldin baduzue Telegramen, bertan kanalean sartu eta hor egoten gabaitza. Bueno, ni Damian Madina baitia naiz, eta nerekin dare gaur bai danok gare, Aritz, Odriozola eta Lander Unzueta. Haupa, atzaldeon. Haupa, atzaldeon. Arratsaldeon, ja bisaio faltan, bukatzeko demoraldia. Faltan, uda girua, kriston berua. Bai. Bueno, aurte gutxienez egun batzu bero eta bestatzu euria egiten du. Beraz, pare bat egunetan monoa pasatu erdezu jokatzeana eta beste bi egunetan disfruta laizketzu. Bueno, segun hori galditzen zasun, karrera hori, Baitare. Bueno, Steam Decka daukazutena, beroa hondirik ez dezutela pasatzen. Bueno, ez pentsu, Berazko otatzu? Nabari da, gaino jolasten baduzu gaino indiko zule, nik normalien telebiztara konekteta, horren beste nabari, baina hogegan erakarriz kero edo hor bai, horren nabari da. Nik egizia esan, ez que ez da espaldian nena izibili, Bai. Laster Elden Ring egaz, ez? A ver, ez da, gero, azte zata, Elden Ring me penia moten doztain pantalla txekizan jolaztio. Ja. Baina, bueno, kanpuan arrepatzen baldin bana, eta justo golakon bat irtetzen baldin bada, eskertuko dut, hori garri dago. Vale, isili geratuan ez nik uste dut honena dela, pasatzea albisteetara, azkenian gero denbora joate jako, eta bukatzeko kriston lanak izaten ditugu. Aurre. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Eta bueno, kontutan euki, joan zan hastian zenbat ekitaldi egon ziren, aste honetan aurreko programatik ona, Ubisoft Forward ekitaldia euki dugu, eta, oraingoz bukatu dugu, esan behar da, 2024ko ekaineko aurkezpen guztiekin. Mundu irekia, hartaz daben bi izar nagusi euki ditue frantzesek euren ekimenian, eta alde batetik, Star Wars askokin itxointzen dugun Outlaws hori, Star Wars Outlaws, eta bestetik Assassin's Creed Shadows. Eta, ez tekit, dien erustez iragarpen bastante handiak, asko espero genitxuanak, eta, esan behar da, ez diela izan joko bakarrak, egia da, Prince of Persiaren 35. urte hurrena dala, eta hori espatzeko, hainbat eduki aurkeztu dituela. Prince of Persia goraipatu eta bikaina hain zuzen be. Eta dagoeneko kaleratutako joko batzuen berritasunak be azaldu ditue. Orduan, ikusten duzu, Star Wars Outlaws, Assassin's Creed Shadows, gero Prince of Persia ospatzeko beste gauza batzuk, eta gero joko batzun berritasunak. Orduan, ez dakit, hasiko Star Wars Outlaws buruz esan da bena ikusten? Nietxi bai, ados. Ados, azkenien, horreko zegoen duzuen bidizio pare bat, alde batetik, jokagarretasunen girotute bizek, baina bakotxa geusat ezberdintxuek erakusten. Alan da be, ikusi dugune izen da,
oin urtebete erakutsi bienan antzeko zo zer, ez? Kai bez bide lapur honen, ez? Han Solon klonadan neska honen abenturak ikusi duguz, mundu ireki zen, ez? Espazientzize gidatzen, edo Tatooine planetatik horbueltaka eta hainbat misinio betetzen. Baina orokorrien oso itxurona dekola esan behar da, grafikoki aztakeri bet, Ubisoften betiko formuli jarraitzen da bela ikusten da, ez? Mundu ireki zen alako basiek eta bar erasotzen ibilko gara, edo misinio desberdine gainditzen, eta alakoak eitzen. Baina, claro, Star Warsen girotxe horregaz, da nik uste bai, 3. pertsoniegaz, normalien Ubisoften alako jokuek lehen pertsonan izen hori dire, Assassin's Creed dute igual. Baina nahiko itxura politxeko esan behar da, eta orokorrien ganera justo Star Warsen aro oso politx baten dabil, posgarren atala izango zanan, ez? El Imperio Kontrataka ezagunen inguruen hor girotzen da. Orduen orokorren neko erakarritze, neko politxea. Aldetu ganotzen, zuen ustez, hori, izango zen, Assassin's Creedetik jaten dago asko? Nik uste baietz, igual Far Cry dekola, Far Cryen gehiago dekola zan leik, entzu baten. Bai, Baina bai, igual, bai. Ez dakit, Far Cry beti, mundu irekia, pixkate, uarte hori, eta Assassin's Creeden bai zeuan gehiago iria, eukitea populazio handia, ez que ez dakit, Bueno, azkenengo Far Cry honetan bai ikusten duzan alako, gauzake jaierlatik urrundu ziren, eta laugarren nien, zein bosgarren nien, herri txikitxuk ziren gehizen bat, baina bai egote ziren. Vale. Ez, eta gero egia dabe bai, Star Wars beti eukidabela nortasun handia, esaten edo, ze puntutarain Star Warsen joku bat, definitzen dago gehiago estudioak, Star Wars markak bera baino, Ja. Ez dakit, hori, kuriosidadez, ez dakit, pixkat off topikola, baina ez dakit jarraitzen duzuen telesaiak, Star Warsen ingurukoak. Baina, Hasi nintzen, baina nire galduten abel, bai. 500 etara ditxe, azkenengo 5 urtetan, eta Vale, esaten dut, ze David Kristonetako produkzioa egiten, eta nik uste bai bideojokutan, eta, bueno, a ver, eske nik ustez marketingian eta saltzen onena bie. Osea, ez dago olako beste inor. Eta, karo, ez dut jokuan bez, sabere ze puntutaraino hori sartu da ben. Desde luego niretzat, Jedi Outcastak eta Kotorrak, eta incluso azkenengo, Fallen Order eta honebe, oso ona die. Osea, saltzen. Gero esango zu, igual batzuk ez dira mar bat, baina orokorrian kristonetako nota eukitzen da, bez? Da, puesta isa seguroa. Bai, eta nadela bekontu den hartu mierda, Star Wars oinartien elektronik hartzen izan dela gehizen bat, ez? Da, Fallen Order bera, eta harinauko pillo bat. Bai, igual, a ver, Battlefront eta igual, ez dakit, bertan sartu leiken, hori igual gehiago aritzek pilotatzen da honi baino. Battlefrontak ondo zauden eta esan dezuna. Jolasa bera ondo zegoen eta gainera Star Warsek asko saltzen du izen hori ematea eta unibertso horretan jokatzea. Gero bere polemika edukizitun, baina hori gehiago atxikitzen zaio Electronic Arts zer da nari. Baina normalean, azken urteetan atea dituzten Star Warsen jolas guztiak, esan dezakegu 10 ez diala, baina nahiko nota ona edo nahiko konsiderazioan lortu dutela. Nik uste dut, azken urteetan esan duzula, pixkat, kontserbatzaia izatea gaitxik, ez hankasartearen, baina nik uste dut, eskentanak, praktikamente. Nik ez dut gogoratzen Star Warsen joku txar bat, eta egongo da, Landerrek esango da, ez dakizek, baina, hostia, ez dakit, nik asko espero dut dentza joku honen gandik. Ez dakit gero listoia badauken oso fuerte. Baina ez da postu politxa izan da, bai, pixkate piloto eta outlaw, forajido rollo hortara joatiakin, eta, a ber... Bai, eta horren inguruen be badauz mekanika batzuk horra, aipatzen dire, fakzioan arteko, reputazio maila horrek, eta bar, erabakizek hartunde batzukaz, dizkietungo garela, beste batzun kontra jarriko garela, eta holan. Orduan zentxu horretan benaiko interesgarri zenboten dugu, gero sakotasune bade konpenetan, edo besteri barik bi erabaki bat izen aventuran zier, eta listo, ikusko dugu. Hori da, eta transizioak planetara badirudi gidatuak direla, ez? Ez dela sinematika bat. Bat ematek ikasi algo luke. Baina bai, ez da bai motu sinematika moduko daizela, ez da? Izan leike, momentu batean... Hori da. Dia, transizio naturala da nahaztuta animazioakin, baina oso naturala gehatzen da. Ez da Starfield, beste jolasa Starfieldatik egia, han directamente pantalla karga bat. Hori da, pantalla karga da, mosten dutzu dana. Egia da,
izango zala hobia, izango basan nire ustez, zela da, No Man's Sky itxasoan bezala. Zuk idatzi, Asko kritika usan, baina Ja, baina horrek Baina ondo itxasoan, hori. exigitze izuna motore eta konputazio aldetik izugarria dago, baita ere zea, Star Citizen batek egiten duna. Bai, azken finen, ez dala estudio txiki bat, Ubisoften Bai. inguruan gabiz, Star Warsen inguruan gabiz, orduan nik uste dut hor utxune bate, utxekite baten daela. Bai. Eta Eta horako bai- gauzetarako gainera, egongo die trukituak, Zatot, dana eskatu barik, igual forzauzen que joan behar leku batera, ero dakuzu autoaparkamiento eta hor karga bat aurreratu leiki aurretik. Gana bat ez behik ikusitze, planetako horrek leku utx pila dekizela, esengo basan dana irizia dela badotu lertu, ez? Ezin izetie zuki datu ontsizena dizu lekure, baina tatuin baten, nun mile basa mortu duko zuzen eta leku pila, ez? Lurreratzeko, peni da zeitxelakorik. Gero planeta gehiago egongo dizela moten dugu, ikusten hor bidizetan oian moduko leku bat egongo dela bebai, ez da dana basa mortu izango, halako belardi batzu behageri dire, orduen, igual horretan bestelako lur geografi bategaz, ez da izango horren erreza, ez? Ontsi zeruti, baina, halan dabe, pena hori emoten dugu. Kontuan izan behar du baita ere, ez dakiz ziur, baina ikustetetena gameplayat ikusi dugunatik, planetako itzean mapa mugatu bat da, ez da planeta osoa zehar. Hortaz, libre jartzen maizu aterrizatzea, mekanika bat lortu horrezu baita ere, area horretara bideratzen zaituna. Hortaz, hori ere ez da hain erreza. No Man's Skyk arazoriz dauka, Star Citizenek, zean planeta osoa da. Ego mapa da planeta osoa, na? Baina, bueno, desde logo, trantzizio hori oso azkarra da gainera. Ikustezu zeu sartzen naiz eta derrepente animazioa sartzen da, eta animaziotik ja planetan zaude. Starfieldek nik uste, bueno, honek badauka arazo txiki hori, baina barkatzeko da, Starfieldena oso raiantea zen, porque naiz eta PC-erik honena euki, eta SSD-a eta nahi dezuna, ezke mosketak zauden. Eta pantalla karga bazan, eta baina, bueno, bestela jolasek itxura oso ona dauka egia zen. Zuztan itxura dauka. Eta beti, jolastuko gu personaia berdinakin, ez? Bai, beti zingo da Kai Besau, protagonistia, baina, bueno, suposatzete aventuran zier, jente gerrez ezagutuko dugule, gero ez dakitze eurikaz batera ibilko bagaren aventuretan eta bar, baina printzipioz beragaz bakarrik. Vale. Gero ez tozten babez arretxuko, egoti espantzinoren bat Han Sologaz edo, seguru baiet. Bai, eta maskota hori ez daukoguna. Bai, hori da. Bueno, hori Assassin's Creedekoa da totalmente. Assassin's Creeden arranoa daukazun bezala, hemen daukazu bitxo hori. Ze gainera, efektu antzeko asko dauzka. Olako oiua botatzen dut radar bezala funtzionatzizu. Beraz. Bai. Laster ikusko guten da, abuztuako 30 asteretan da, jazta zebez falte. PlayStation 5, Xbox Series eta PC, orduen, egungo belaunaldi honetan probetako aukeri egongo da. Jode, neri, bitxu gauzat esan bihutzut, neri Baldur's Gate hori abuztuan etaratzea etxatean guztau, baina abuztuak 30 txarra upentatzen gaton jokan, ja landera. Gana, blanko joku luze bategaz eta besta denporarik ez. Benetan, Ubisoften beste joku batera goaz nahi dazun, Damian. Assassin's Creed Shadows aipatu dugu, hainbat biderrez, ja eurreko beste apostu handia. Bai, pasan aztien bebeginez, Xboxen aurkezpen horretan erakutsi milen gameplayze, baina Ubisoft forwardien, ja sakon, 13 minutxuko izortu laurdeneko gameplay luzi ikusi gendun. 2 protagonistakaz, Yasuke Samuraize eta Naoen Inkie. Eta orokorren honek be oso itxuran ona dekola esan behar da, Vegetazioa del kopon ikusten da, Increíblea da. Eta gana urtaroakaz, urtaro danak da, aldatzen doa, mapi bera, eta, bueno, orokorren neko itxura politzegan, era, azken Assassin's Creed danak oso fantastikoak izan dire, horre flipadazko ikusi dugu orokorrien. Eta hemen bai, betiko moduen, baina nik uste dut momentuz erakutsi da bena mugatute dagoela zentsu horretan, ez? Ez dut esango errealistianik bez, baina beste kutsu badeko, Valhallak edo, ez dakit, Eurokak Origins eta honek ez da bena edukin. Horretan ja, ikusi ezkero zertan sartzen dizen, batez bete elezitzen da holan, beste joku beda, jazta nitxako hori ez da Assassin's Creed. Horren orokorren oso etxura politxe, mundu irekize Japonian eta bar, horre ikusten da espioitza edo apurbete aztarnan ibibilko garela, gure helburuek eta identifiketako, nahiko etxura politxe. Momentu baten
bi pertsonaizen artien erabakitzeko aukeri edau, misio bat aurrera eruteko, justo bidizioan ninji hartzen dabe, nago, eta beragaz gaztelu baten infiltretan gara, oso ondo, hor argizek amatetan, iluminazioaz eta asko jokatzen du joku honek antzadanez, olako isilpeko, Assassin's Creed tipikoa erakutsitze, paperezko hormak eta tiek behor zeharkatzen ikusten dugu, erasok etxeko da jenti hiltzeko dalakoak, oso ninja, oso ondo, zentsu horretan. Osak, nik uste, orokorrien posik eratu garela, gero ikusten dire, borroka batzutan eta Assassin's Creedeko betiko kontutxuek dauzela edo, baina, bueno, rol edo alako bizibarra maigabiek edo, aldire ikusi. Baina, bueno, orokorren nahiko ondo, nik enean espero horren ondo joango zanik. Eta hau be, laster, azaroak 15 ikusko dugu, barriro PlayStation 5, Xbox Series eta PC-erako. Txatean norbaitek idazten du, eta neure hortan txefika naiz, txakurra lastantzeko aukera dagoela. Bueno, hori nik uste, ja, hola, jolas askotan sartzen dutela, porque bakilago mundu guztia gustatzen zaiola. Txakur digital bat baldin ere, lastantzea gustatzen zaiola. Eta gero badauz hor sare sozialetan, justo olakoak, bueno, esagutxera moten da bezan kontuek eta. Bai. Can you pet it off edo dekate edo balako pila baten dire. Bai. Bai, estetikoki pentsau jat, increíblea. Ez que nian falta motatzen ere ustez, ez? Japoniaz jokutarako eta beti da, ez dakit, ikono bat, ez? Estetikoki sartzeko eta falta zan, ibili die mundu guztia bueltak emoten, honek, eta falta zan. Justo etorri da, igual, kompetentzia asko dago momentu batian, baina igual hontan erak referente bat izan da, igual bildurrik ez da beukiko. Baldiberien Japonia modan dagoen momentuen, bai, ez? Hor sogun telesaiegas eta lakoakaz, barriro ninjan da samuraizen mundu honekin jarra hartun dugu. Ja ez baldin baseuan modan, ez? Bai, hori. Da momentu bat, bai, piko. Bai, baske eta... PlayStationeko jolazan nola zan baitare, hola samuraiena izena. Ghost of Tsushima. Nio, eta bat, bueno... Bai, Nio ez da PlayStationa, Nio da koitek mona da, berez? Justo Nio da historizia... Shoguneko tipuan, berdina, ez? Bai, zentsu baten bai. Osto tipo iguala da, bere ze referentzia itzen dute tipo iguala. Bai. Eta hori, Ghost of Tsushima, beste hau berri egin da bena, oin, zela da? Ronin, zelan da, hori da. Bai, izatuz izena, bai, hau koitek mona dela, ganera, justo. Bai. Konparatzitu zu horien mundu, bueno, bere garen Ghost of Tsushima ikusten zan oso ondo eta artistikoa, baina orain hau ikusten dezuta esatezu joe, haze aurrerapena ondana, igual grafikoki eta iluminazioa eta ez da exageratu, baina detaile maila pasada, batipa vegetazioan alucinatzen nahi. Honek emoten dago fidela hua bezala, ez? Bai. Esaten edo, bestia igual izango espektakularroa, igual sentatzen dira gehiago templotan eta, baina hemen emoten dago, kaleko bizitza, jendia, dala gehiago izan zeikien abere garaian, ez? Bai, gero batxek bide kritiketan, ageri dela arroza azten eta aldiberien kakizek batzen da bizela, eta hori zilekela izen, hori da. Besterik bari. Alamber, pentsatzen nahi nintzen, ze urtetan kokatzen den historia hau, ze lurrean tomateak daudela ikusten da, eta zaten nintzen, urte hortarako ja tomateak Ameriketatik emanda egon gozien? Bueno, gero kontutan euki, 1800 onjokan feudalak ziela Japonian. Igual tomate barik dizenak kakize dire horrek, ez da? Ez da, ez da izan kakia, beraz. Alako laranja koloreko frutu bada azkenien. Antziko dire, bataz betxikitxun ikusitze. Hori, justo Japoniako frutu badala, eta ezin dela goen arroza ez da itxere itxin bada bizen, edo azten da bila, edo besterik bari, txikiri bedala, tontakeri bet. Baina horretan ibili da, zenego polemiki horren ingurun izen da. Bai, pixkate norbaitek esaten da bena txatian, ez? Assassin's Creed beti izan dela ninjen joko bat, eta, karo, Japonian girotzia dela oso egokia. Hori da pixka lehen esaten nahi nebana, ez? Japonian zela ez da benin orain arte joku hau. Bai, ikusi dugu dara. Benezeti bueltaka asesinoakaz, gero, Londrestik. Batetik be, estudio frantzesa eta Europan saiatzia hori girotzen, baina ia behin sartu zenean estatu batuetan eta hola. Bai, piratakaz eta danetarik arraroen hor izan, ez? Bai, piratan arraroen hor. Espasi izena, bai. Assassin's Creed atxin itxi eta Ubisoften beste saga mitikora salto ingo dugu, Prince of Persia, aurten berpizkunden nabarmena monda, Persiako printzipiegaz. Eta, bueno, ikusi jaso dugu The Lost Crown Metroidvania bikaine, The Rogue Prince of Persia roguelike jokue.
Horren berritasunek aipatu da bez, alde batetik The Lost Crownek Mask of Darkness deitzen dan DLC jasoko deu, irailien, eta horretaz aparte Divine Trials deitzen dan doako egunerakete heldu dabe bai, borroka barrizek, itxurak eta, aldako geuzak itxutez. Ganera, adiz, PC-ko jokalaren txat, Steamen estreinatuko da abuztuen 8 zen, oinartien bakarrik Ubisoft Connect eta Epic Games Storeen egon dela, The Lost Crown hau. Osa que, horreko dugu aukera politxe lehenengo biderrez azteko, askontzat behintzet. Eta bestalde, The Rogue Prince of Persia, que, nioko sarbide goiztiarrien dauela eta bar, Temple of Fire deitzen dan eguneraketie aurkeztu deu, eta argitaratu. Bioma barri bet gehitxute, da bertan, etxaizek armak eta beste hainbat hobekuntza, orduen honegaz, erritmo bizizen jarraitzen da goten dugu. Baina, leheno ikusiet bideoa eta azkeneko honetan, izena, Temple of Fire honetan, komentatzezun zea, ez? Justu bideoa ateratzen ezinean, early accessa edo demoa edo orduntxe publikatzen zala, ez? Hori bai, sarbide goiztiarra pasadan hilabetien estrenesan, eta ontxe hori ze eguneratu dabe, ez? Bioma barri ze gehitxute eta denetariko edukizek, azken finean, erosi da benantzat, hobetzen jarratzen da, ez? Bigarren gunean dize dala esan lehike, osake horrezegaz jarratzen dabe. Eta gero bukatzeko, 2020 urtien iragarri bien The Sands of Time ikusi gendun barriro, hau da, Las Arenas del Tiempo en remake, baina erabaki oso bitxize hartu bien Ubisoftekoak, salako teaser oso motz bat erakutsi bien, ezer agartu barik benetan, ez? Kirotxi baino ez. Orduan, klaro, ez kontue, 2020 urtien iragarri bien, 2021 batien berandutu izan, eta gero garapena aldatu bien estudioz, bere gara izen usteot Indiako estudioren bat izen zala Ubisoftena, ez dugoten gogoan, oin Ubisoft Montreal dabil remake prestetan, eta 2026ako doa, osako oinoko asko falteako remake hau ikusteko, eta ia zelan urtean dan, arazo baina ez da egon honegaz. Bai, osea, The Elder Scrolls 6. Guztiz, edo txarro. Teaser hori, ez zabiz kontatzen. Bai, bere egunen ikusi gendu zen, jokagarretasun bidizoak eta bar remakenak, baina horren beste kritika jaso bezan, atzera bota biela, eta zerotik hasi bai zen guztiz, edo zer pasedan, baina luzerako doa. The Sands of Time zer da, más o menos, saako importanteena esan daitekena? Bai. A ver, es que rebootian, egon zan lehengo irude bat, bastante eskasa, baina, irude esplotate zebana, eta gero lehengua funtzionau zebana irude eta reboot berrixakin izan zen The Sands of Time. Hori da, gero hortik egon ziren The Warrior Within eta honedanak, oso gonako bai. Neri pertsonalki The Warrior Within gustatzen gara izan, baina... Berpiztu bana sagi ez, garai hartan... Bai, importantiena izango zen Sands of Time. Bai. Eta hortik gero ikusi dugu hainbat eta hainbat, baina momentuz hori maitatuena, ia gero bestiek bekaleratzen da bezadan, apurutxu eta harina, espero dugu, 2006 urrun geratzen da, orduen beste urte para atitxeron birro bagur zen, bagur. Antzematen da urte hurrena dala, hiru joko urte berdinan anuntziatzea. Bai, jokuen eguneraketak eta bar, azkenien, apurutanetarik, baina bai, oinartien hil egon da, guztiz, Prince of Persia, azken nun ikusten ez zebez, totakeri pare bat mugiko horretarako dolako zezor, baina listo, eta oin topera dabiz, eta posten az, neko emaitza honak ez. Ze da, joku mitiko bat, oso ona bere garaian be bai, eta bai. Aposteko bai. Eta gero bukatzeko, Ubisoft Forward honetan, bestelako adabakizek eta guneraketak eta jaso gendu zen, adibidez Avatar Frontiers of Pandora, ez? Beste Far Cry kopia badana. Gure entzule erikosin egongo da oso gustora, beti ditzen doz komentari iguala, eta oso damututa dago joku hau hartu izanaz. Así que ez dakit benetan zer ingo zeben, baina oso desastre esala, itxuri danez. Oso azpergazizia, errepikakorra. Erakutsi zutenean grafiko bintzat espektakularra ikusten zen. Eta ala ematen du dala. Karo, ez du balio ezertako jolazoa grafikoki espektakularri temazu, gero kastaina bat baldin bada. Ubisoften mundu irekizek horretik arazoa, bai. Eta, dator horregaz, The Skybreaker deitzen dan espantzinoa, gune barri bategaz, betiko lez, batanetariko barritasunek, animalizek, edo armak, gidatzeko geuzak, eta bar, orduen, uste badatxuen joku originala horreko zuetuk geizau, ustaien 16tik aurrera estreneko da. Eta ganera, Steameko bertsinoa, oinartien hau Ubisoft Connect eta Epic Games Storeen egon da bakarrik PC-erako bertsinoan, gaur bertan estreneko da Avatarrena, osake,
Hor, barriro, gogakiko da zuzen, probetak aukeria. Aurrera inge, ano barrize aurkeztu bien, ano 117 egingoan, Pax Romana, horren Romana bidea dituko dugu estrategia eta kudeak eta frankizi zen. Ez da basorik erakutsi, olako ezurraragizko aktorie gazeniko trailerra baino ez dau, orduen ezingo dugu jokuen ezer komente, baina saga mitiko bada, jentiri asko gusten dakona, kontsolatara alduko da bai ganera, 2025-en, ez bakarrik PC-era, orduen hori ordeko gori. Aspaldian fuertea dabiz konsolak, estrategiako jokuekin. Ez dakit oso ondo hori zela dagoen hobetuta, ez? Nik uste Nien aizibili, konsoletan... Kontu dala ez dizela denbora realeko estrategia jokuek. Orduen txandaka ibiltzeko eta alakoatan, mando gaz igual alduzu, ez? Bueno, año denbora reale. Bueno, tarteko esan nuke, ez da txandak askoa, baina etxufe perrez bat bezala ez da denbora realekoare. Baina, ematen dute tekla asmatu dutela jolas aukera emateko zeara, konsoletara, eta, aprobetxatzen nahi diala. Eta nik harritu nara, ez nakina, año zean azala, Ubisoften azala. Baina, zikera baten ez, gero uste dute bere ganatu biela, edo ez dakize pasazan hor. Eta azkenengo jokuek eurek argitaratu da, bez, adibidez. Eta ero kuriosoa baita ere, beti año kokatu izan da, Amerikar kontinentearen deskubrimentoa, urte horietan 1900 piko, gero spin-off bat atera zuten etorkizunekoa, 2000 piko, baina orain 117 itzutzen dira, beraz. Ez da, pentsatzet, sinetxina eta Roma eta badimada Mediterraneoan kokatuko gaituztela. Bai, ez da, azkenien. Espada super anglocentrista eta Inglaterrako ambegontzien, así que... Baina, euskalo. Pentsatzen dut ez dut. Nik egizan inoz eto jarraio askotik esagi, inoz jolastu baten batera, sarren batera, baina enaz izen oso salia, justo kudeak eta ekonomia aldiren... Eta esan oso komertziala, ez? Osea, komertzioa kudeatzera batez ere. Hori da. Orduan, inoz bai binezalako jokuetan, Patrizian eta olakoak ez, baina listo besterik barik. Patrizian nik izan nuke bastante sakonagoa dela ekonomia eta año baino. Eta hori hau komenteta, gero beste gaur egun kaleratuta zen jokuen egunerak eta jaso genduze, X-Defiant, ez, dela Ubisoften Call of Duty barriz esango dugu, The Crew Motorfest, Skull and Bones, For Honor, horren danan, zerbitzu joku honen danan, adabaki eta egunerak eta barrizek be ezagutu genduzen. X-Defiantatik entzun detena da, jarriko utela penalizazio sistema bat, baldin mazabiltzen boro guztian saltoka eta makurtzen. Ze Call of Duty da bihurtu da, plaga bat ez dut izango, baina ja mekanika ultra aprobetxatua da pertsona denbora guztien hiltzea jauzika edo makurka edo eta hemen esan dute hori penalizatzeko sistema bezartuko dutela. Nekatu ingoza, ez? Nik imaginatzen hori izan laizkela, baina ez dut irakurri exactamente edo ez dakit izan duten izango. Niri zerta ekote, baina ez to jolastu inoko behin bez. Ez dakit zorre lagunek edo partida pare gotote erren ikusteko iaslakoa dan. Ja. Tanetarik irakurri hot, orduen, arslako tiro jokuean. Debaldekoa da, ez? Bai. Eta honek izango ziren gitxi gora bera, Ubisoft Forwarden iragarpenak. Baina, lehen komentu dugu, bukatu dugule 2008ko ekaineko aurkezpenakaz, baina ez da egizez, irratsaio hasi baino ordu pare bat harina. Momentuz. Momentuz. Hori irratsaio hasi baino ordu pare bat harina, Nintendon barrizek jaso duguz, eta, bizer bertan Nintendo Direct aurkezpena jarraitzeko aukeri egongo da, arratsaldeko 6etan hasiko dire, eta 40 minutuko iraupena. Kontuz Lander, atzeko xere, atzeko laurak. Hoi, laurak parkatu bai, hartzeko lauretan bai. Hori ze da. Zer ikusko dugu bertan? Dakigune da ez da lagongo Switch edo kontsola barri zen esebez, hori ze urrengo, berandoerako itxiko dabela aipatzen dabe. Eta horiek dute gauza gitxi, ze badakigu Luigi's Mansion 2 HD estreniko dela hilabete bukaeran, gero Nintendo World Championships alako joku txikitsu bet prestetan dabiz. Baina hori dute Nintendon oso gitxi dakigu kontsola barri zen inguruko zurrumurru dute. Zurrumurru arabera bai ikusko dugu Dragon Quest HD bide remake hori, hasi kera baten 3. azala, baina hori antzadanez trilogi osoa berragingo dabe. Gero gaur irakurtzen egona zen gaitxik, Ace Attorney barri ze prestetan ibiliko zen Capcom eta igual amentxe ikusko dugu.
Baina, listo, horre direk itxi gora bera holan zurrumurruek, gero Xenoblade aipatzen dabe batzuk, Wii U-ko bertxinoan, berregite edo remasterren bat igual ikusko gendule, eta bar, gero betiko lez Metroid Prime Lau, edo The Legend of Zelda Wind Waker HD, edo Twilight Princess HD, betiko zurrumurrueko, zupulteka da bizenak. Baina 40 minututen, gauza asko erakutsi birko da, bez? Osake, ikusko dugu. Sobre todo ahora batera ikusten duten, ez, Lander? Slizon ia... Norbait, aira idazten eta txatean. Bai, auskalo, nik espero baietze, betikoa. Oin urtebete Xboxen aurkezpenien entzun genduen, ez? Urtebeteko epe horretan estreneko zala, igaro da. Baina igual trailerren bat edo beste, bastakitz, auskalo. Zerbaiteatik espero da Nintendo nean hainbeste? Oin, bestetan? eta emeretzi zen iragarri zan euren konture, eta gero eiruen, urte horretako eiruen Nintendoan zeratan egozan, estandotan dagoen zan usteot. Vale. Orduan, hori izango zan aputarro zila. Baina komentu dugune, bizarra hartzateko lauretan jarraitxiko aukeri dukogun, saiatuko gara, bestela irratzaian komentu birkogu atorren hastien. Eta, hau atzien itxitxe, beste aurkezpen txiki bateaz jarraitxiko dugu, ez dugu amaitzen. Shovel Knight indie mitikoak 10. urte hurrena bete deu, eta hori ospatzeko Yacht Club Games indie taldekoek alako aurkezpen oso berezi bet preste dabe, hainbat jokun berritzesunek emonda, eta ganera joku barriren bat, edo bertxino barriren bat iragarretxe. 10. urte hurreneko gozarik garrantzitsuena segurunik, Shovel Knight originalan behin betiko bertxinoa da, Shovel of Hope Deluxe deitzuko da, eta da originalan hobetutako bertxino bat, eduki barri pilo bat egaz. Garrantzitsuena segurunik da, pertsonaia barrizik datozela, oinartien DLC-etan ez, saldun desberdineko trotan gendu zen eta bar. Oingoan, joku originalien ikusi altziren 20 pertsonaia kontroleko duguz, bakoitza bere abilizikaz, mugitzeko aukerakaz eta bar, osake nahiko txukun zentsu horretan. Ganera, galdu zaitugu, piskat. Galdu zaitugu, Lander. Bai, nun gitzu gara bera, badazpan? Ez azkenengo desaldizia, praktikamente. 20 pertsonaia? Hori, 20 pertsonaia desberdin gehitzuko dabez, gero online jolasteko aukeri egongo da, multijokalari zen, oinartien tokiko multijokalari izan, gero erronka estra batzu gehituko dabez, trikimailuek, tanetariko gauzatxuek, joku berezio hau, bierda modu nomentzeko, ez da azken finien. Nire asko guztien azten joku bet, eta posteko da barriro bueltan ikustia. Alan dabe, hori ze, honen deluxe bertxino honek, printzipioz ez dauz hartungo espantxinoak, oso hona dizela bai, joku originalara mugatuko da bakarrik. Orduan, horrezegaz modatu birko gara. Horretaz aparte, ezagutu dugu Shovel Knight diren Wicked Wishes espantxinoa, Shovel Knight Pocket Dungeonen Paradox Pack eguneraketie, eta bukatzeko, aipatu dabe Shovel Knightek dimentsio barri batera jauze egingo dabela etorkizunien, ezer erakutsi barik. Baina, hori irakurritxe suposatu aldugu 3D bideojoku presten da bizela, saldun mitikoena, osakea, asko ikusteko zer da bizen presten eskuartien. Jolas ultramitikoa. Bai. Lander, momentu baten hor ikusi bideoan, Twitchetik zaudenak ikusiko zenuten, Kratos agertzen zala, eta besteren bat, bai? Hori, jolasetan ateratzen dira, edo orain egin duten zerbait da? Bai, bertxino, PlayStationeko bertxinoak Kratos eukitzen man, Xboxekoan Battletoadsek egoten ziren usteot, okarrezpan abien. Orduen, printzipioz, horre danak bertxino danatan egongo ziren, no? Inez tabe guztiz zehaztu uste dut, baina lehengo eduki esklusibo horrek danatarako izango ziren. Ikusko dugu, jala, alako etxai nagusizek eta ziren, azken finien, oso landuek eta bar, orduen espero dugu baietz. Berez, mapa da itxia, ez? Esaten da Metroidvania rollo bat, o zela... Ez, maia solti dire, alako mapa dekozun nun maile bera aukeratzen zoaz, eta ikusatez berdinek gertatzen doaz, joku aurrera doan bitxartien, baina maila itxize dire, bai. Eta historio bat segitzen da berduan. Bai. Baina, eko simple da, baina oso ona, batez be lagunekin jolasteko superona da. Multiplayer? Bai. Bitxo. Oso ondo da zentzu horretan. Orduen, aukera hori, probetako aukeri badeko zuen, nik animeta zaitxuet, asko merezi du. Eta, Yacht Cluben aurkezpenagaz bukatzeko, Mina de Hollower dala euren urrengo jokue, oin urte batzuk aurkeztu bien, eta egunerak eta txikite mondozkue, bidizio barri bategaz, taller barri bategaz,
izango da alako Zelda, Sarran, Game Boykoa eta bar, horren estiloa jarratzen daben aventura eta rol joku bet, oso politxeak izan, itxura aldetik. Eta motzen dugu erraldoi izango dala, zego zapila ikusileik estrailerrien. Alan dabe, hori ze, bai, urte pare bat emon dugu ezer jakin barik, hauze erakutsi dozkue, ikusak izik izan esan da, baina laster gameplay luziao bat ikusko dugule aipatu bien bebai, eta imaginitan dugu, suposatzen dugu, bizerko direktorretan erakutsiko da belaz, justo Nintendo txako oso joko aproposa da. Goratzen du Game Boy Advanceko eta esan zuna Zelda hoien da itxura hori pixa dauka. Gaina pixel art horrekin egin da. Oso politxero korrien da, bueno, egizizan, nik probetako gogo asko gaz, Itxu. Eta espero barik, edo anuntziatuta zegoan. Bai, hau ini urte pare bat erakutsi bien, lehenko trailerra gaz, da ustot demoren bat edo kaleratu bila, bai, okerrezpana bilen, bere gara izen. Eta oin, ja denpora pila dara honetan lan nien, egitze da Jazz Club nahiko handitzu da azken urtietan, joku pila kaleratu da, bueno, joku pila lagundu da eta bar. Baina hau izango da Shovel Knighten jarraipena izango zena zango du zentsu baten. Edo inordekoa, ez da. Bai. Oso bai. Aurrera goaz, ondori dutzen batzuen? Bai, egizute betire ez, baina askotan ekartzen deula albiste bat euskaratutako jolasana, eta, gaurkoakin ja katalogoa 160 jokotara handitzen zaigu. Ez da jolas berri bat, 2017an ateratako Figment izena du, Figment. Eta, Josu Igoa zaleak, euskarara itzuli du, jolas mitiko hau. Egia esan behar ez nun ezautzen, eta ikusi detenean, justu irratzaioa zi aurretik, asko erakarren hau, zepixak gogoratu dit makinarium. Ez da exactamente iguala, baina zerbait antzekotasuna nabaritzen diot. Igual mapa... Eskuzindako hori, estilo sarra bezala. Eta pixe gauza surrealista... Makinarium eta beste batek gogoratzi baino ezagoratzen zein. Psychonauts igual, dala Double Fine-elako plataforma aventura bat, nun beste pertsonaia batzuen burmuinetan sartzen zoaz, eta horren oroimenak eta lantzen. Eta bastion toke bat dukileik. Baita ere. Figment akzio aventura jolas bat da. Esan dugun bezala eskuz marraztutako mapa dauzka, eta mundua pixkat surrealista antzera marraztuta, ez? Gauzak gaur beti eguneroko objektuak gaude, baina pixatzea egin da. Exageratuta, eta artistikoki estiloneiko berezia emanik. Jolasak alde batetik oso koloretsua da, musika nahazten du asko, eta baitare umore asko izango du jolasak. Eta hemen justu artikulua Gamerauntzian dagonan irakurtzen bat zute, Josu Igoak beak idatzitako artikulua da, eta informazio, gaur aipatuko egunain informazio gehiago ematen du jolasatik, analizia egiten du, eta gainera gero euskaratuta dagoela adierazten du. Eta bertan, komentatzen duen gauza da, hasieran elkarrezketa bat entzungo dugula, bi pertsonan artean, baina ikusi ez dugula zer egingo, eta ero jolasa azten dela. Eta jolasen ibilia ala, elkarrezketa hori ulertzen joango gehala, elkarrezketa horren esanahia edo horren transfondoa. Eta, ematen dunez, pertsona baten gogoetan sartzen gea, eta bertako pertsona horren oroitzapenak, arazoak eta beldurrei aurre egiteko ibiliko da. Jolasa daukan berezitasun bat da, jolasa momentu batzutan musikan erritmora mugitzen dela, eta puzleak dauzkaula musikarekin lotuta dauden, puzle musikalak esan daitezkeenak. Eta, jolas bat, Josuk beak aipatzen dunez, oso egokia familian eta gaztetxoenekin ibiltzeko. Eta, neike, baita ere gogoratu ditu horretik, ez? Makinariume irutze zait, jolas bat estilontara dela, gaztetxoak eta ibiltzeko oso polita.
ura simplemente aventura da, hau honek akzioare sartu egiten du jolasean. Baina jolas oso polit bat, ez nuna inundik ere ezagutzen, eta gaur ikusi detenean trailerra, esan detena, begira, saiakera bat eman behar diot, jolase, porque bere garaian goratzen ez makinarium asko gustatu zitzea dela, eta bueno, estilo hortago jolasak, eta honen nahiko polita ematen du, artistikoki oso ondo dago, eta gaina musikakin da puzlea bade mauzkatzu, ez dira jolas asko ez dute askotan jokatzen horrekin, musikarekin puzleak egitea, baina ondo lortzen mazuitea nahiko aberazgarra irutzen zai beti jolasantzat, hortaz. Bai, nik ezagutzen egan, aspalditzik, horre liburutegi zenteko gordeta, beti da nik jolastu gurien, baina inoz deskarga barik. Eta ja hau da itxakiz ez, jolasten hasteko giz izan. Oso itxura politieko, alako Bastion, Zelda, moduko oso zer dala esan lehike, eta grafikoki oso politzea. Osak, olakoak ezartzen dira ez, bat ez euskera segotie, joku berezizek izatie bakarrik arrakasta komertzialak edo joku ezagunek, baizik eta benetan harimi edekien edo eta bizotxaekin joku berezizek egotie euskeraz. Eta zentzu horretan, josuk egiz izan alakoak hartu izan duz beti, zera zor jaik adibidez berak euskeratuan, Celeste, okerrezpana bien berana da, igual Ibaina da bebai, Ibai joien gurenena, no seguruain. Baina alakoakaz, nahiko gauza politzek, eta pila eskartzen dira egiz izan. Beste jolazak gogoratzen ditena, biztagatik eta baita ere akuedukto eta poste horiek zea. Nola mugikorreko hori biztakin jokantu erdezu? Monument Valley, bai. Hore, Monument Valley. Gorazpitzetan, Bai, ni egon naiz esateko, ez txerren marraskiak, baina, gero ez dauka inbeste, ez? Bai daukana da hori postiak, baina ez dauka egitean jokua. Ez jolaza ez dago oinarrituta, baina mapa batzutan pixkat gogoratzen dizu. Ja, bai. Eta hori betiko moduen, Gamerantziako euskarazko bideojokuen zerrendien topeko duzue Figment, eta beste 159 euskarazko bideojokuek, orduen gamerantzia.eusen sartuen, taldeko zuez ez, batzuk zelan itxuli, nahiz eta ofizialki egon, igual menuen edo zeraktibe bihar duzue, edo beste kasu batzutan moden bat, edo itxulpenen bat izale bihar duzue, gurien topeko duzue fitxategizek eta lako danak, orduan bertotik paseu, depordieko zunien. Eta zalantzari baldin badukazue hori, sartu beba itxatian eta galdetu, ez dago problemari. Hori da. Hori zera, telegrameko taldien gu gauz eta baitxe bebai, joku honek itxultzen da bezan pertsonak ez, orduen euren izuzenien galdetzeko eta eurkaz urraitzeko aukera hori beuko duzue. Eta eskarrak emateko baita ere, indako lan. Hori ze. Lander, uste gaur analiziak dakarskitzula Steam Next Festekoak eta ekingo diogu? Bai, ados. Analizia! Gaur aukeratutako bideojokoaren tartea. Egunotan, ez dugu ekin egiz izan denbora askorik komentetako, azkenien aurkezpenakaz eta astiotako egunotako iragarpen da eta bidizu danakaz, apurbetatxien geratu da. Baina barriro guelte da Steam Next Fest ekimena jaialdize, justu irratsaioa grabetan gauzela ordu erdi eskaz geratzen da bukatzeko, baina horregon direz, azte betien 100 demo. Eta betiko lez, batzu porretan ibili gara, guzabarriz gaurkitzen, ezagutzen genduzen jokuek be probetan. Eta esan bihar dut oingoa oso nahizen dela, batzutan sorte kontu da, ez? Topeti benetan guztean atxuzen demo horrek, eta oingoan sortiek idot, eta guzapioa topetako eta probetako aukera hori ukindot. Orduen, hori ze, gizien guzti atezenak edo bentset irakarri doztinak aipatuko dut eta soin. Guztikoten hastie Bloodless deitzen den bideojoku bategaz, uste dut inoz aipatu izen dugule irratsaioan, ze Devolver Digitalek argitaratzen daben jokuetarako bat da. Dalako erdiaroko Japonian gidotute dauen, ez dakit pixel art eitxuz, estetik iri, baina olako estetika oso berezizeko simplie, bit bateko abesta, baina roi hori jarraitzen dugu apurtxu. Baina simplia, baina oso kurrauta dago, Bai. Osea, keizpia animazioak, dago animazioa ia toki guztietan, fijatzen basa txiki-txikia. Bai. Oso kolorien paleta nahiko berez erabiltzen dugu, gezina zuri baltzien dau, gero pertsonaizen zetasun gitxi batzuk dute, baina gero momentu batzutan kolore pila agartzen hasten da, eta kokalekuek erabat aldatzen dire eta holan. Orduen, estetikak azitxe oso gauza berezize, baina jokardez aldetik be nahiko proposamen bitxize iruditzi bat, Ze, garalako
Ronin bat, ja samuraize ez da, gerlari bet esango dugu, japoniarra. Baina ez dugu espadarik ikiko ez ezebez. Ibilko gara borrokatan gure etxaizek, alako kontrarasoak egiten etxaizeri eta armak kentzen. Zer mirko dugu orduen, euren erasori itxaron, eta une horretan alako das edo bulkada bategaz, guk erasoein. Eta horregaz, alako dantza baten bihurtzen dire borrokak, ez da alako sekirolako frenetikotasunik edo alakorik ez dau, betxepete demoan probeten agaz, baina nahiko borroka, berezizek einatez, eta ganera gero abilezit desblokitan goaz, aguro kolpe batzuk emotuk aukerie sasoize bajatzeko, edo alako eraso berezi handi batzuk erabiltzeko aukerie dau. Orduen, nahiko sakontasun dekola moten deu, trailerra ikusitxe gero ikusten dalako puzzle batzuk eta gongo dizela bai, edo kokalekuek gehiago erabiltzeko aukerie, borroka handizekaz eta alakoakaz, baina historia aldetik be potentetxu izen da, estetikoki pasada bat, esan dugu moduen, eta ganera jaztrenetan da. Abuztuako 29 jasoko dugu, oker espanabilen Steamerako eta Switcherako gongo da. Orduen, erakortzen basa ditxue, mutxezeko zu ordu erdi eskasa probetako, eta bestela be, anime erostera guztetan badatxuen, ze oso joku hona izango dela moten du. Jolazak ez dituzte mantentzen demoak edo demoratzean? Batzutan bai, bezatutan ez. Nik suposatzeot, azkenien ja lortu dozunien ez, oi hartzun nahikoa. Bai. Alde batetik, igual komeniak jarraitzi beste aldetik kentzi, bai, ez dakitxe hori ja bakotxak ikusko dugu, argitaletxe bakotxak. Baina normalien devolverrek esango neke bai mantentzen deuzela. Orduen lot lesau bentset, segurunik egongo da. Berez demoa komeni da mantentzea, nire ustez. Pentsa, singizten mozu zure produktuan. Ni bestu, bai esan bierda justo tempo hau nahiko luzetxu dela eta eduki bastante dekola. Orduen horregaz beha porruetez kontuz okimida horreka hori mantendu bierda. Bai. Baina horreko horrein hori, oso itxura hona eta benetan jolastik merezi da bena. Ez hau devolver nadala, baina guzurre da, hau ikusu gendun 3D Realms, hau da antxineko Duke Nukem eta honen garatzaien aurkezpenien eta hori dira argitaletxekoak azken finien. Point and Zip deitzen da estudizoa, eneban ezagutzen aurretik, baina jarraitzu biherreko estudizala moten dugu, Ondo? Puntau. Ados, beste bategaz goaz, justo egunotan ezagutu dutena, eta ustakitze aurkezpena, iragarpena Monbasan PC Gaming Showen, edo hareinautik zer ikusi bagendun, baina I Am Your Beast deitzen da alako tiro joku nahiko berezitxu bet, nun bihurtuko garen, erretiro hartu da ben, edo bentsat eskutuen da bilen agente berezi baten, eta, gobernutik bere bi edoaz, misioaren baten edo besten laguntzeko barriro, baina, erabakitzen dugu euren kontra itxie, eta horren ibilko gara alako basoatan eta mendizitan kaldute, beste mertzenario edo agente batzun kontra. Jokue dau girotutelako misio laburretan, eta bilko gara gehizen bat, misio horrek alik eta azkarren bukatu gurien, batzutan izango besterik barik. Txar guztiz ekiltzie, beste batzutan ulako portatietako informazioa batzie, eta bar. Baina gehizen bate lortzen da bena da, jokagartesun bizkorra eta dinamikoa batzi ebilko gara jota zuebre da atxera bestin armak hartzen, arbolatara egoten, salto egiten da buruen ostikoak emoten hor, nahiko frenetikoa da zentsu horretan. Baina asko guztiate, holako estetika berezizeko bebai, emoten dugu. Estetikoki amairu, ez? Hori segura esaten. Amairu emoten da bela, komikizen giretuniko joku mitiko hori ez, alako cel shading estiloagaz eta bar, poligono urriko personaizekaz. Baina oso txukun, eta egizan demoa pila guztiate, gero historia aldetik zainute dagoela emoten dugu, olako izketaldi, luzetxu edekoz eta bar, baina neko berezitxu bebai. Orduen, honek asko erakarri dozte, eta hause laster, ez denetan da, abuztok amabost, tita baten. Next Festan orokorrien bai egoten dire, erdi bukatute dauzen jokuek, baina askotan, ikusten dugu ez, 2004 orokorrien aipatzen dela, edo laster esteneko dizela. Baina justo honek bizek, untxe laster jasoko dugu, zozak ikusteko moduen, jarratxeko moduen. Mekanika hori arma bota aurkareari bueltan hartzeana, ez da hainbeste, baina ziarek nola da jolaz hori Superhot gogoratzen dut. Neri Superhot, eta batez abiadura, ez? Osea, justo kontrakoa, baina aldi berian gero dala oso dinamikoa. Bai. Guztiz ados horregaz, armak, de hecho, keizien ibinezena etzen botaten eta hartzen izen da, gola guztiz, ze azkenien munizioa da ez, gortearren, baina bai, hori katzen dugu gora, eta oso ondo orokorrien, demoa ez da oso luzie, baina baikos maila batzuk hor, helburu desberdinekaz, eta asko guztiate.
Aurrera goaz, ja, ezagutzen duzuen joku bategaz. Denbora pila dara garapenien, ja laster estenetan da, uztaiak 18, eta hauze izango zen, SIM edo SCHIM edetzen den joku, ez dakitzik izan zelan agozkatzen den. Baina dalako plataforma joku oso politx eta berezi bet. Estetika aldetik ez dakizena esan, nolako kolore pastelak erabiltzen dauzen estetika simple duen joku da. Oso minimalista da. Minimalistie, bai. Eta gu zertan bihurtuko gara, ibilko gara herri edo hiri bateko kalietatik, baina olako itxal moduko pertsonai bat kontrolatan. Enbirko dugunea saltoka ebili itxal batetik bestera, helburu desberdinek lortzeko. Orduen ibilko gara hor, ezta? Supermerkatuetan, estanterizetan, edo karritoan hartien, organ hartien saltoka, edo kaletik autoakaz, jolastokizetako kolunpizoakaz, iguekaz eta lakoak erabiliz baleku batetik bestera bidaiatzen. Ganera, sartzen garenin bakoitzen itxalien, horregaz elkarrera egiteko aukeri dekogu, igual guza desberdinek etxeko, edo jenti erakartzeko, urruntzeko, alako guzak etxeko, eta gure plataforma horrek mobitzen doaz, azkenien, jentien itxala jarraitzu aldugu, euren barrun sartua gara, hortik leku batetik bestera, saltoka ebiliko gara. Lander, ikusten da eta pixat jolazean, itzalakin bakarrik manejatzen zu, da, iluntasunean ezintzia ibili, ez? Beti zerbaiten itzala izan behar du. Demoan ez dut ikusi alakorik orokorrien, ze egunez izan da dana. Demoak deko alako sarrera nahiko luzetxu bet, nun ikusten dugu, kontroletan dugun izaki hori lotute dauela, azikera nume bateri, gero azten doa nume bateri, pertsona bateri. Eta momentu baten askatu egiten da, horre istripu bat pasetan da, eta itxala askatu egiten da pertsona horren gandik, eta barriro bere bile joan bir gara. Orduen ikusi dugune, demoan agartzen dana egunez da, gero ez dakitxe horregaz mekanika berezirin bat egongoan edo ez. Baina orokorrien, super dinamikoa, leku pilo bategaz, itxal eta izaki edo objektu pilo bategaz hartzeko. Eta oso politxe, asko guztiate. Nik uste dut, aritzak esatez bala, metroan bai dago pantalla bat, ez? Hori da. Eta esaten duzu, dago argistatutako zona bat iluna, gero itzala die ilunauak. Hori da. Ja. Egiten dago itzaletara, eskatortik. Bai, ganera hori, salto itxen badugun da azpagaren sartzen itxal batera, apur baten kanpoan geratzen da, beste salto bat etxeko aukeri moten duzku, igual apur bete, laguntzeko edo zuzentzeko, baina bestela bigarren saltoan utzitzen badugun, barriro bulteko gara aurreko, ez? Ez da game over izango, baina aurreko gune batera bulteko gara. Orduan oso originala, simpli, baina super originala da politxe. Tope. Hau, bere garaian ikusi genunean, ez dakitze noiz agertu zuten, baina atentzio asko emantzi bere mekanika berezi hori itzaletik itzaltzera. Pixa agoratzen ditena mekanika zeana da. Nintendoren jolas hori tinteana, txipiroiena. Splatoon, ez da, ja, bai. Urrutitik, baina Splatoonen ze hori trepa dauka tintatik. Azkenien sartzi eta izaki zen beran itxuri esango dugu, ez? Ez da txipiroie, baina alako oso zer dala esandik, olako slime moduko izaki bet. Orduen, bai, gero guai dagoena bari izan dudena, ez? Objektuekaz elkarrera egiteko aukeri dukogu, adibidez igual kartel bat mogitu eta tiratxinaz moduko, ez? Katapulta moduko efektuegaz jaurtite urten, talako guzak, orduen, horregaz jokatu ditzen dugu. Eta azkenien simple moten da bena, ez da horren simple eta mekanika pila dekoz. Bai, oso polita jolaz da. Ez dakiz eman parako, beste para komentarako moduen, bai. Bai. Tita komentatzen gauzu. Ez lasai 7 minutu duzkau, beraz. Bitxua, Bai. Lasai bat ingoa zanekaz. Hau eurrengoa ezagutzen duzu, ze oin, ez dakit nuna agertu zan lehengo biderrez, baina Kill Knight aurkezpenen baten edo ezagutu genuen, igual de Triple I iniziatif horretan, indizen aurkezpen handi horretan. Dalako arena shooter edo arcade estiloko akzinozko bideojoku bet. Nun izango gara olako, Berserk edo Guts estiloko, saldu maten bihurtuko gara. Baina espatiegaz eta pistolakaz bai biliko gara, ez? Doom isometrikoa, ez? Doom isometrikoa, ikitxiko da, bai, olako espazio mugatuetan ibilko gara oleadak edo hordak, amaldak erasotzen, monstruenak. Eta gure helburu demoa mentzet da, alik eta puntuaziorik altuena lortzia. Azikira baten, tutorialien, moten dugu mekanika larretiko zela, eta buruko minpilloa, osako gaitzen ibilaten tutorialien, baina egiz da behin jokuen sartunde, ja ulertzen azte zinala, truko hartzen ez, eta asko guztiat, oso frenetikoa, bizi-bizize, eta, arrapetan zaitzun joku hortarikoa da, ezta?
orduen ibiliko gara, salduna kontrol eta ikuspegi isometrikoaz batez pistolak erabilitze, de aurrek hiltzen, ez? Euren erasoak saiesten, nolako das moduko bategaz, espati beharko dugu erabili, eta gero bukatzeko lako eskopeta bateko dugu bai, baina eskopeta horrentzako munizioa lortzeko espatia zelbirko dugu beste arerizoak. Horregaz jokatzen dugu apurbet, eta gero bukatzeko deko beste mekanika bat dala pistolien munizioa amaitzukeran, rekargetarakoan, olako gune, ez eremu bat argiztatuta agertzen da, hor rekargestero pistoliegaz, edo espatiegaz, edo dasagaz, olako bilezi edo gauzat ezberdinik erabilko duguz, orduen denpora topera sabiz, ez? Hiltzen, rekarretako guni heldu da hor, beha diegon bierzara, erasoak saiesten besti topera hor, eta oso brutala, zango dugu zentzu baten, dana odola eta bar ikusko dugu une oro, mustro geroz eta gehiago agertzen, bakoitza bere erasoakaz, bere mekanikakaz, eta bar. Orduen guztetan batzuen alako, joku bizkorrak dinamikoak eta bar, Kill Knight oso politxe da, oso rekargarraztea da. Pixat, bullet hell ere bada, ez, ikusi dugunez? Bai, ze etxaik izenak tirok abilko dirolako, ez, bola moduko, izpi energi moduko bolak disparetan, eta horrek saiesten bilko gara topera, gero egize da bada bezala gauza batzuk horrek gelditzeko edo apurbet desagertarazteko, baina orokorrien bai bullet hell roi hori badeko bai. Eta pertsonea lepo goratzen dizia, Abyss Watcher darzutzeko. Bai. Berserk ekatz, azken finien horre direz, horti da surten da. Kill Knight hau 2008 urteko da, nik osteko datarik, baina, hor neko txukun dagoela moten dugu, osake ia, laster ikusko dugu. Ipentzen zuna bideoan amairan Fall 2008 beraz udazkenean izango da. Bai, gero estimen ikusiet eta 2008 bakarri jartzen man, horren ez dakit hori aldatu badaben, edo igual udazkenerako ikusko dugu, auskalo. Urrengo gaz jarraitzen dugu, oingoan lasterketa joku oso koloretsu eta politz bat. Jarraitzen dugu, sare sozialetan, olako indi garatzaile bakar batek einiko dela usteot. Bere izena da Parking Garage Rally Circuit. Eta, izenak dinona ingo dugu itxo gara bera, olako aparkalekuetan parkingetan ibilko gara rally autoak idatzen, eta olako, neko ibilbide simple baina aldi berien dinamikoak zeharkatzen, ez? Derrape asko, turbo asko, nahiko estetika atsegine eta koloretsue. Baina asko guztiatela esan behar dute, azikera baten simple emoten ban, baina gero horre lasterbidiek edo turboak zelan erabili eta bar erakusten ditu jokuek. Igual bira bakotxien gauzat ezberdinik gertatzen doaz, arrizek aldire jauzi eta bera zirkuitu edo aparkaleku eraldatu, argizek itzali aldire, alako gauzak ez, gauzat ezberdinek. Badeko beste kotxe batzun kontra ibilko gara, baina ez duguz ikusko, ikusi ingo duguz, baina zingo duguz jo, zesken finien. Tipo fantasma, ez? Hori da, mamu moduen ibilko dire, zesken finien, gune txikitzu dire, iztuek eta bar, da bestela ja izango zen, kaos absolutoa. Kotxe hori dia, zeanak, CPU-a manejatzituna edo online jendeak egin ditu denbora? Nik ikusitena CPU-ne ezin da, baina egize da gero trailerra ikusitze momentu baten kotxe pila agertzen ditzen. Osake, igual online gauzak euko deuz edo. Uztot denboak badekola multijokalari sozer, baina ez to probe egizizan. Osake, hortik egongo da sozer igual. Pixa Trackmania ikutu hori. Bai, horren eroa izen barik, baina badekoz bere ukututxuek, ez? Zorakeritxuek. Oso politxe da, guztien badatzuen rollo arkade hori, Sega Rally eta alakoan ez da guztiz barreine, baina apurbete espiritu hori mantentzen dugu. Merezi du jokatziek. Eta grafika lehenengo PlayStation da. Guztiz, bai. Lehenengo PlayStation Sega Saturn hor hortik mobitzen da. Eta oso politxein jategiz esan. Hau 2008 esterneko da, oinoko datarik barik, baina, pertsona bakarrak egin izen da, ez dakit gogoretan egongo da, edo benetan ondo kalkulal badabien hori zedana, auskalo ikusko dugu. Eta ez dakit bukatzeko moduen, beste bat, zer dutzen dut, bai. Hau da, beste altxor txikitzu bete deskurri dutena, aurki dutena Next Fest honetan, honetarako balizo da bez, azken finien. Seafrog deitzen da, lako plataforma bideojoku berezitzu bet. Grafikoki bezalek apurbete PlayStation bat edo Sega Saturnetik edaten debela. Oso koloretsue, modelo simple baina bizizekaz eta politzekaz. Eta bihurtuko gara olako sapo edo igel skater baten. Eta gure helburu izango da, ontsi desberdinetan olako, ez dakitzela esan, baina itxoson egon gara galdute hainbat ontzin artien. Eta gurie reparetan gabizen, konpontzen gabizen bitxartien, beste ontsi batxotara joan bierko gara, horrek izango dizela munduek.
Eta horrek konpontzen edo hortatik bidea jaten ibiliko gara gure skateboard hori erabilitzen. Orduen dapuruet Tony Hawk, bidimentsietako Tony Hawk moduko bat, baina gero borroka batzukaz, trikimailuekin bierragaz, eta bar, oso itxura ona, Jet Set apurruet badekola Sun Lake, zentsu baten. Eta Sonic ere bai. Eta Sonic bai, egiz izan, horre hainbat bideojoku hartu duz, inspirazio iturritzet, eta funtzietan dugu. Ze oso politzen jate, harima pilo bategaz, bizot pilo bategaz, eta mekanika berezizik aljanera, ze, gero bai, ibilko gara alako engranaje modukoak edo ez da zelan ditxu konpotzen ibilko gara, baina gero badeko zerronka berezi pilo bat nun ibilko garen horre alik eta trikimailu gehizen eitzen, edo abiaduri elortzen eta bar, nahiko desberdine eta politzen jate orokorrien, osake hau be jarraitzeko moduen. Kasu honetan ez dakigu argitaratze datarik, laster urtengo dela aipatzen dabe, laster alda izena urten edo jameti bi urtetara, euskalo, indizekaz, baina jarraitzeko moduen zifro jau eta benetan, oso politzea. Ekarrezkitzu jolas bastante polit eta interesgarriak, eta era, zaunuke genero oso ezberdinetakoak, guztiak, Bai, azken hori da politzen expertena, sartzie bere horri aldien, ikusti genero desberdine dauzela eta bar, eta hor topera, nahizun lekuen sartun, ikusta desberdine probe, genti zertan da bien ikusti ez, hori da honena. Hemen norbaitek txatina aipatzen dugu ez, Dust Force joku, oin urte batzuk urtezan indie ezagun bet, eta egiz izan, zifro honen antzasko deko bebai, plataformeoan eta mekanikak eta asko daten da berti bebai. Oso ondo. Zubago ez denborak gauza hauek probatzeko lander, baina tamien danik zoritxarrez ez. Bai, azkenean demoan honera hori da, asko jota ordu erdi irango dutxuela, eta bentsat, bostei probetako... Bai dago, zelandarrek ekartzen dozko ez, bere zerrenda, eta gero gu berotzen gaurrekin, hori apuntau, eta gero gu korti behingo dugu, alba dugu jolaztu. Gero honen txarrena da, Steameko wishlist hori azten doala bakarrik, giotzestan joku gisa dauz, gero astero duko zuz ez, bera penan abizu horrek edo jakinerazpenak, eta azkenin ditxo moten denporari dana probetako. Ondo. Jolas polit. Ez dakitz, ondo iruditzen badatzuen, ja ordu bete untxo bai, bete dugu, orduen igual honegaz bukatuko dugu gaurko irratsaioa, hurrengoa azkena izango da, baina behintzete ondo amaitxuko dugu ez, Nintendo Directorren laburpenagaz, ia zer ikusten dugun bertan. Eta albiste hon batekin bukatzen dugun aurtengo denbora aldia ez, Lander? Zaitxeste asko berotu, Oboto ez. Bueno, entzuten zareten guzti eskerrik asko, eta ekipo hurrengora arte. Horize da, datorren astinen gara. Agur. Agur.